Zer da izendatzaileak arrazionalizatzea? Izendatzailetik erroak kentzeko erabiltzen dugun prozesuari horreri deitzen zaio izendatzaileen arrazionalizazioa. Bi kasu desberdinduko ditugu. Lehen kasuan agertuko da izendatzailean erro bat edo zein erro, aldagertu biletuta zenbaki bateaz, edo ez, baina gai bakar bat, ez da agertzen ez batuketarik, ez kenketarik. Eta bigarren kasuan, dira, izendatzaileetan batuketak edo kenketak agertzen direnean, baina erro karratuekin bakarrik. Zelan egiten dira. Zer egin desagertarazteko erroak hortik. Lehen kasuan. Lehen kasuan, pentsatu behar duguna da, zenbateaz bidertu beharko genuke hor dagoen, izendatzailean dagoen erro hori, barruan dagoen guztia atara alizateko. Adibidez. Erro bost, zenbateaz bidertu behar dugu, bosta kanporatzeko. Bosta kanporatzeko, barruan bost berbi euki beharko genuke. Bost bat daukagunez, beste bost bateaz bidertu beharko genuke, da, erro bosteaz bidertu beharko genuke. Egiten badugu hori, erro bost, bi hauek bidertzerakoan, erro bost berbi geratzen dena, bost geratzen da. Orduan, hiru erro bost, zati, bi bider bost. Hau da, hiru erro bost, zati eman. Batzuk, eta ez dakit nondik ataratzen den hori, egiten duzue, edo egingo duzue, edo egin izan duzue egin arte, edo egingo duzue ametik aurrera, nik ez dut kontatzen nio, eta gainera beti izaten dut hori ez egiteko, bidertzen duzue, bider beko osoa, bi erro bost eta bi erro bost. Gero amaieran, kanpoan dagoen bi hori, kanpoan dagoenak, ez dauko eraginik erroan. Beraz, bidertzea bider bi bai, ez dauko zentzurik. Nahiko da, bosteaz. Horreaz bidertu bat zenuke, hemen amaieran simplifikazio batekin beharko zenukete. Eta alperrikoko lana denez, eta metodoa ez denez egokia, hori egiten baduzuen nik txartzat hartuko zuet. Bigarrena. Zenbatiaz bidertu behar dugu. Hemen pizka gehiago pentsatu behar dugu. Eta ez justo letrak agertzen direlako, baizik eta hiru erro dalako. Hiru erro baten barruan, errotik kanporatzeko berriro izan behar dugu. Beraz, berriroa lortzeko behar dugunarekin bidertuko dugu. Zenbateaz bidertu behar dugu? Hiru berbat daukagunez, hiru berbi. Baina a berbi daukagunez, a berbateaz bidertu beharko genuke. Eta goian kopiatu. Kontuz, ze azteketetan hemen, batzutan, errotzaile hau, erro hiru hori, prisaz edo konzentrazio falta edo danalak hori, batzutan janitzen duzue. Eta bost erro dana edo hiru erro dana, azkenean erro karratu bihurtzen da. Eta hori txartu dago. Kontuz horrekin. Orain, idazten dugu goian geratzen dana, parkatu. Eta baten batek esango, zaitzik dut ipini behatzi. Ez dut ipintzen, ez da beharrezkoa. Eta behian zer geratzen da. Kanpoan daukagun bosta, bider, karo, erro barruan bidertzen badugu geratzen da. Engotamen. Zeratzen da, hiru berriru eta berriru. Kanporataratzerakoan geratzen da hiru a. Hemen. Hiru a. Orain, hasi behar pentsatzen, simplifikatu aldugu, zenbakiak, 2 eta 15 artean, 3 bider 5 15 delako, ez. Baina letrak bai, a, arekin aldugu simplifikatu. Beraz, zer geratuko da? 2,
iru erro, iru berbi a, zati 15. Bai? Berriro hemen, bost honekin ez dugu bidertu behar hemen. Hombre, egiten baduzue, ez da eser pasatzen, ez? Bueno, berez, ez da egokia, baina leku bardinera llegatzen bazari, aldu zuen pentsatuko, leku bardinera gatzen bana zehatxik ez egin. Egokia ez dalako. Bai? Beraz, ez egin, ze bestela txartzartatuko zuet. Eta bigarren kasuan oso famatua den formula bat erabiliko du. Ea gogoratzen duzuen, barkatu. Bai, hori, hain zuzen ere, bidezkaura bereziak, bidezkaura nabarmenak, identitate nabarmenak, nahi duzuen moduan dituta. Zehatxik da interesante hau? Bueno, nik A edo Ben erro karratu bat badaukat, batuketa badaukat kenketarekin bidertzerakoan, karratuen kenketa geratzen denez, A barruan dagoen erro karratua berbi egiterakoan desagertzen da. Edo B barruan dagoen erro karratua berbi egiterakoan desagertzen da. Orduan, zer egingo dugu? Erabili hori. Iru ken bi erro iru. Zenbatiaz bidertu? Iru gehi bi erro iruaz. Goian eta bian. Vale? Hemen daukagu A ken B bider A gehi B. Orduan, egingo dugu emaitza ipini. Zein da emaitza? Goikua kopiatu eta behian geratzen da. Lehenengoa berbi, ken bigarrena berbi. Zein da lehenengoa? Iru. Zein da bigarrena? Bi erro iru. Bai? Parentiaz hau derrigor ipini beritugu? Batzutan derrigorrezkoa da, bigarren kasuan derrigorrezkoa da, lehenengo kasuan ez da derrigorrezkoa. Baina da modu bat gogoratzeko dela karratu enarteko kenketa. Beti kenketa gainera. Orain, izendatzeren dagoena egingo dugu. Goikua ez dugu bidertzen. Zein egongo gara ikusi arte zer geratzen den izendatzeilean. Ze posible da simplifikatu alizatia. Iru berbi, bederatzi. Ken, bi erro iru, berbi, zer da? Berbi hori doia. Bidertzen bere buruaz, ez? Beraz, bi berbi eta erro iru berbi. Bi berbi lau eta erro berbi iru, lau bider iru, 12. Vale? Orduan geratzen da. Iru, bider, iru, gehi, bi erro iru, zati, minus iru. Lehen zautena ez, irua, minus iruaz, simplifikatzen da, minusa geratzen da, minus bat geratzen da. Zeingo dugu minusarekin? Gogoratu, flota itzen dutela, minusek. Gora igoko da, eta izango da, edo minus parentesis, iru, gehi, bi erro iru, edo, bebai, minus iru, ken, bi erro iru. Bai?